Ene harribitxi maitea, harrituko zara nere eskutitz hau jasotzerakoan. Izan ere, aspaldi ez duzu nigandik hain gustuko dituzun paper izkiriaturik jaso. Behin ta berriz aurpegiratu didazun bezala, jadanik ez naiz lehen bezain erromantikoa. Arrazoi duzu bai, aldatu naiz, eta ez hortan bakarrik. Azken aldian honi buruz aunitz hausnartu dut. Aspaldi ezagutzen dugu elkar. Urte aunitz pasa dira lehenbiziko aldiz zure irribarre zabal hori eskaini zenidanetik. Hasiera zailak izan ziren arren, segidan sendotu zen gure arteko harremana, eta egia erran perfekziotik arras hurbil zegoela ere erran dezaket. Nik perfekzioaren inguruan dudan pertzepziotik bederen bai. Elkar ezagutza prozesua biziki polita izan zen, eta aunitz ikasi ahal izan dut zugandik eta zuri esker. Gure harremana hasieratik ona izan da, ona eta era berean sutsua. Behar bada, erakargarritasun fisikoa izan zen hastapenetan, baina zinez diotsut, denbora pastu ahala, nire zuganako sentimenduak sakontasun maila pentsaezinera ailegatu direla. Gogoan ditut lehenbiziko hilabeteak. Egunero izaten genituen harremanak, kalitatezko harremanak guztiz betegarriak. Kalitatea aipatu dut, baina kantitatea ere ezin atzendu. Gure grina ezin asez ibiltzen ginen. Orain dela gutxi arte iraun du grin horrek. Egunero bi eta hiru aldiz. Animaliak ematen genuen. Pentsatze hutsak berotasun gozagarri bat eragiten dit. Gogoratzen duzu? Ze garaiak. Hala ere, bai, aldatu naiz, aitortzen dut, ez naiz lehenagokoa. Gure arteko harremana aldatu egin dela somatzen dut, hoztu egin dela. Ez dakit nere arazoa den, edota jadanik gure artean ez dagoen lehenagoko su hori. Ez da gauza bera. Orain, zure ondoan jartzen naizenean, ez dut lehenagoko urduritasun eta zirrararik somatzen. Ez zait barnetik deus atratzen, ez dut lehenagokorik sentitzen. Zu ere, batzutan hotz somatzen zaitut, baina ez larritu. Neregatik izanen da, nere errua da. Ni aldatu naiz. Oraindik orain zure biribiltasunek erotzen naute, egia. Eskuz zizelkaturiko eskultura dirudizu, eta hitz gutxikoa zaren arren badakit maite nauzula, badakit zure niganako sentimentuak hasieran bezain leialak direla. Barkatu maitea, ezintasun batek gobernatzen du nire burua. Saiatzen naiz, zinez saiatzen naiz gauzak lehenago bezala izan daitezen, baina indarrik gabe sentitzen dut neure burua, ahuldua, akitua. Izugarrizko kakana hastea daukat nire erraietan. Korapilo aska ezin bat, ezin dut gehiago, lehertzear nago. Hortaz, idazten dizut, nire sentimenduen berri jakin dezazun. Gure arteko harremanak lehen bezain gustagarriak izatea obsesio bilakatu da, eta hoi nola lortu bertzerik ez dut buruan. Lasai, zuk ez duzu errurik, ni naiz, nerori nauzu aldatu dena, nire desiren kontra, baino aldatu naiz. Harreman polita genuen, nire ustetan betirako izanen zen harremana. Baina ez dakit zertaz aldatu naiz. Niretako bakarra zara, lasai, ez dago bertzerik, zu zara nere harribitxia. Badakit larria dela erranen dizudana, baina profesional batengana jotzea deliberatu dut. Gure arteko haustura nabarmen honen aintzinean lagun dakidala uste dut. Bai, Roka maitea, ene komuneko zulo maitea. Berriz ere, zure gaineko eserialdiak goxo, oparo eta hustugarri bezain betegarriak izatea desio dut. Baina momentuz, ezin nire desira bete. Laster elkarren berri izanen dugulakoan, har zazu nire kaka besarkada virtualik sendoena. Beti zurea.